Egun on denoi, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidatu izateagaitik eta bertaratu zaien guztio bai eskerrik asko. Pixkat gu gaur herrian martxan dakagun prozesu parte hartzaile bat azaltzea gatoz, pixkat kokapena egiteko bideoa jarriko dugu, hasiera emateko. Eta pixkat horretan aurrekontu parte hartzea ninguna hitz egiten gatoz. Gu Hernanitik gatoz, Hernani Gipuzkoan dauen 20.000 biztaldeko herri bada. Eta badoragu urte batzuk parte hartzean inguruan lanean. Aurreko legealdian egon zen diputazioak ere parte hartzean inguruan lan handia egin zuen, eta bide hori hartuz, zinen gube parte hartzea gure herrian gure ganatzen. Lehenengo urratsa eman gendun Hernani erabaki dezien, hau da, aurrekontu partzaiak herritarrekin batera adostea. 4 urtez lanean ari gara honen inguruan, esan behar da, prozesu herritar bat dela, herritarra dakatela presentzia eta protagonismoa bide guztian, eta honezkero 2 milioiko inbertzioa egindala herritarrak aukeratua. 4 urte hauetan ere parte hartzea hasi da pixkat gure ganatzen, eta beste saietan sartzen. Eta horretarako, adibidez, reurbanizazio bat eginda auzotarrekin batera, Lizeaga 3.0, emakumeen etxea, emakumeekin batera eraiki dugu eta beraien funtzionamendua erabaki dugu, eta beste aldetik kirol espazioen kudeaketa eta nolako kirol espazioak izan behar dien gure herria herritarrekin adostu dugu. Pixkat ze asmo dakagun guk Hernani erabaki edo aurrekontu parte hartzea egin. Helburu orokorra bada aurrekontuaren atal bat guztien artean eztabaidatu eta erabakitzea. Baina hori baino gehiago da, bai. Hernani da ekintza praktiko bat, baina zeharkako helburu anitzak ditu. Eta hori da, herri eredu bat sortzeko asmoz, bai. Eta helburuen artean dago, udala eta herritaren elkarlana, esan duguna, askotan urrunegi sentitzen gara herria eta udala. Orduen, prozesu honek laguntzen digu elkarlan eta hurbiltze hori. Gero bestetetik elkartegintza. Herrian, herri bizi bada herrigintzan, elkarte askok lanean aritzen dira herria hobetzeko, eta askotan beraien artean komunikazio edo ezagutza falta dago. Eta prozesu honek egiten dagoena da, beraien artean ezagutaraztea. Gero aipatu berdintasun irizpidea. Herrian, momentu horretan dakagun rol, funtzio, genero, edozein gauza izan da ere, dena berdinak garela argi izten dugu prozesu honek. Eta hori garrantzitsua da prozesu honekin. Gero horrek ikusten dugu parte hartze kultura, eta nik uste gaurko ponentzia gehienetan, eta hasieran esan dana ez, herritarrak parte hartzea oraindik aukera bat bezala ikusten dela. Eta ez da hori, erakutsi behar duguna, parte hartzea gure eskubide badala. Ez dela udalak ematen diguna aukera bat baizik, eta gure eskubide bada. Eta hori da, instituzioak egin behar duguna, ez? Etorri eta parte hartu zurea dalako. Ez da aukera bat, zurea da. Eta, gero bestat, komunidad ikuspegia. Hernani erabaki, azkenan, herriari begira egindako prozesua. Eta horrek laguntzen dugu, askotan, ni horretatik edo nire beharret horretatik, herri behar batera zabaltzea. Eta hori importante da, eta hori poliki-poliki urte-urtea, azten gara poliki-poliki, hasieran zaila da, porque azten gara bakoitzak
beharretatik, baina poliki-poliki bagoaz herri ikuspegi batean lantzen. Gero pixkat guztia antolatzeko, lantaldeak ditugu, 3 lantalde nagusi. Hor, hemen ikusten dugun 2 lantalde hauek, dia prozesuaren ardatzak, biak gune erabaki gunea dia, hau da, bertan erabakitzen dena, udalak bete behar du. Hor dakagun lehenengoa da talde eragia. Talde eragia gure prozesuaren bihotza da. Guzti hau martxan jartzen duen bihotza da. Partaideak nortzuian? Herritarrak. Herritar desberdinak. Bakoitzak, izan alda norbanakoa, hau da, dakagun gogoagatik, bakoitzaren nahi eta gogo eta interesagatik, gero beste batzuk ordezkari gisa etortzen dira, auzo elkarteak, edo kultur elkarteak, edo hondakinen elkarteak, herriko elkarte desberdinak parte hartzen dute bertan. Eta, normalen auzotarrak ere rotatzen juten gea. Auzoko ordezkari bezala urtero, bat edo 2 taldera gehian egoten dira. Eta momentu honetan Astigerreko dinamitzaile bat dakagu, bilera, beraiek duten bilerak dinamizatzeko eta kudeatzeko. Talde honen funtzioa zein da? Gidaritzarena, prozesuak gidatuko dute. Alde batetik zubilana egin, momentu batzutan erabakiak hartu beharko dituzte, eta gero, udalak eman duen pauso hori berretzi eta konpromisoa aurrera eraman. Gero, bigarren batzordea edo taldea, hau bigarren urtean sortu zen. Zergaitik, beraien funtzioa dalako aurreko urtean sortutako proposamenen jarraipena egitea. Beraien lana hori izango da, jarraipena eta kontrola. Eta bertan, partaideak dira aurreko urtean talde eragilean egondako herritarrak eta ordezkari politikoak. Eta gero dinamizazio lanetan dabilen pertsona. Orduen, esan dena, 2 talde hauek prozesuaren ardatza dira. Eta 3. taldea da udalbarruan dakagun, hau da, koordinazio taldea. Prozesua egunan eramateko dakagun talde bat. Zer da gure funtzioa? Hori, egunerokotasunean, prozesu hori udalbarruan txertatzea eta egunean eramatea. Horretarako dago parte hartzeko arduradun politikoa, momentu honetan nineu, udal teknikari bat, momentu honetan guk parte hartze teknikari ez dakagu, baina badakagu agenda hogeita bateko teknikari eta bertan sartua, bertak bideratzen dauena, komunikazio arduraduna eta dinamizatzailea. Pixkat antolaketa sortuta, hasiko gara prozesuan ezaugarriak zeintzuien ikusten. Hor ikusten dugu ezaugarri bat dela konpromiso politikoa. Guretzat oso importantea da eta bai guk eta bai herritarrak eta taldera gehiago dauen herritarrak asko esaten dute. Prozesu hau alderdi guztiek babesten dutenean, beraiek lasaiago daude. Eta hori guretzat azpimarratzekoa eta importantea. Denak bat egin behar dugu, denak jun behar gara hildo berdinetik. Gure kasuan, bilakera desberdina izan da, lehenengo 3 urteetan alderdi guztiak bat egiten genuen, eta azken honetan, 2 alderdik, 4 alderdi ditugu Hernanin, 2 alderdik babestu dugu, eta beste 2 ez dira prozesu honetan sartu. Gero, konpromiso politikoa behin egonda, urrengo horretza da, zertaz eztabaidatzera goaz, zer jarriko dugu mahai gainean. Eta mahai gainean jartzen duguna gure kasuan da, inbertzera daukagun aurrekontuko 500.000 euro. Eta hori izango da, hortaz hitz egiten goaz, kasu honetan. Gero, prozesuaren mugak jartzen dugunean da, denon artean alde batetik talde eragileak erabakitzen du irizpide bat, mugatzeko, proposamenen muga jartzeko, beste batetik teknikoak, eta beste batetik politikoak. Lehenengo ikusten duzuna da, proposamenak ezin du aurrekontu edo diru konpuru bat gainditu. Hori talde eragileak erabaki zuen. Zergatik? Lehenengo urtean proposamen bat etorri izan, ia 500.000 eurokoak, eta orden beste guztiak geratu zian pixkat, kanpoan. Eta orden talde eragileak erabaki zuen, hori ez gertatzeko bakarrik proposamen batek diru guztia eramateko, pixkat banaketa egiteko. Bigarrena teknikoki, hau da, udalarien eskumenokak izan behar dira proposamenak. Ezin dugu hitz egin, adibidez, gutakagu Urumea ibaia. Eta askotan etortzen da, Urumean inguruan ondartza bat egitea, txoko bat. Eta dugu, uraken kompetentzia da, hortaz ezin dugu hitz egin. Honek, benetako prozesu bat izan behar da, egingarriak egon behar dira. Eta azkena, hau da, politikoki esatzen duguna, proposamenak ezin dabe. Euskera, parekidetasuna eta jasangarritasunaren aurka joan. 3 kontzeptoren aurka baldin bada proposamen bat, kanpo gehatzen da. Egutegia, prozesuaren egutegia.
Prozesua 10 hilabetekoa da, gutxi gora bera martxoan hasten gara aurrelanak egiten, eta abenduan ja itxiera ematen diogu, bai, azaro bukaeran erdialdean emaitza jasotzen ditugu, eta abenduan egiten da pixkat prozesua, lehenengo prozesuaren itxiera. Hor guk 6 fasetan ditugu, 0 fasea da etxe barrukoa, gau da konpromiso politikoa berretzi, talde eragilea sortu eta komunikazio estrategia sortu. Bai, hau da, etxeko lanak, barruko lanak. Gero ja, lehenengo fasetik, laugarren fasera, ja, herritarrekin batera egiten da, proposamenak egiteko unea, lehentasuna, lehen fasea, balorazio teknikoa, eta, bozkatze fasea, eskena. Eta, bukaeran gero egiten duguna da, balorazioa, orain sartuko naz faseak hobeto azaltzea. Lehenengoa, proposamenak egin. Proposamenak egiteko 3 bide daukagu. Alde batetik, webune bidez, bai, edozen pertsona sartuta egin dezakena. Beste batetik, diptiko bat banatzen dugu etxe guztietara, bai, hor banaketa bat egiten da, bertan nahi duenak jaso eta herri udal eraikinetan jartzen dugun busoietan usteko, eta hirugarrena barkatu, saio presentzialetan, bai, auzo juten gea, bertaratzen gara dinamizatzailea eta politikoa, eta bertan jasotako proposamenak lantzen dira. Bigarren fasera pasa baino lehen, 2 ekintza gertatzen dira. Alde batetik, kriba bat egoten da, bai, hau da, udale eskumenekoak dienak aurrera doaz eta ez dienak kanpoan gehatzen dira, eta bestetik, saio ireki bat egiten dugu, lehen fasean, hau da, guk lehen garaian, ze galderan baitan baloratuko ditugun proposamen horiek. Adibidez, aurten irten dana, da, proposamen honek gure egunerokotasunean lagunduko digu, eta orduen, gero, urrengo saioetan, galdera horren baitan, baloratuko ditugu proposamenak. Eta hori da, bigarren fasean egiten doa, lehen fasea, saio presentzialetan bakarrik oinarritzen da. Gaika sartzen ditugu proposamenak, eta bertan, herritarrek 2 galderen irizpiden baitan proposatzen dira. Hor batzuk kanpoan gehatuko dira, eta besteak aurrera. Herritarrek lehen dauzenak aurrera doaz, eta besteak kanpoan. Lehen direnak, aurrera doazenak, teknikoen eskutara juten dira. Hor bai aipatu, eta pixkat teknikoen, lehen aipatu da ere, teknikoak askotan guzti hau urrun sentitzen dutela, ez? Fase hau maitasunez behar da. Hau da gu dinamizatzaileak zen dira. Fase hau teknikoekin maitasunez. Bildu beraiekin, ondo azaldu, pixkat lan gozatu, eta horrela prozesua bebai errezago jungo da. Behin baloratua, batzuak kanpo geratu daitezke kudeaketagatik edo aurrekontua gainditzen duelako, eta aurrera doazenak bozkatzera edo hautatze fasera pasatzen dira. Hautatze fasean, berdina, saio irekiak egoten dira, auzo juten gira proposamenak azaltzea, norbaitek zalantza bat badu bertaratzeko eta azaltzeko. Eta diptikoa ere banatzen dugu, etxe guztietara. Bertan, udalerekinetan, busoietan bozkabal izateko. Eta webgunea. Baliabideak. Baliabide nagusia gureak komunikazioa da, bai? Eta 2 puntutan bat. Prozesu osoan zehar erabiltzen ditugunak, eta honedia webgunea, momentu oro martxan dagoena proposamenak egiteko, prozesua jarraitzeko eta bozkatzeko, sare sozialak berri izateko, e-mailak, prozesua hasi bitarte eta bukaeran, e-mailak bidaltzen dugu saio ireketara gonbidatzeko, eta prentza oso garrantzitsua da, gure kasuan herriko prentza dakagu, kronika, eta bertan jartzeak eragin asko daka herrian lehen aipatu dena. Eta momentu puntualetan, prentza aurrekoak, bai hasien eta bai erdialdean egiten ditugu, auzoetako bilerak presentzialak, guretzat garrantzizkoa direnak, azkenean komunitate sortzeko aurpegia jartzen garen eta alkarritze egiten dugunean, gauzak erresten direlako, eta ulertzen garelako, eta komunitate ikuspegia erraza badalako, eta udaleraikinetan panel informatzaileak ere jartzen ditugu edonor pertsonak ikusi ahal izateko. Gero, bozkatze fasean eta hasiera fasean diptiko eta postontziak, eta aurtengo berritasuna da kale dinamizazioa. Bukaeran egiten dugun balorazio bat izan da, kaleako presentzia handiagoa izan behar dela. Eta, aurten kale dinamizatzeiak jarri ditugu kalean, jendea hurbiltzeko, galdetzeko, eta gehien batak komunikazioa edo jendean gana alik eta onden hurbiltzeko. Eta, emaitzak, nik ez ditut ekarri zenbakiak. Eta segatik, zenbakitan askotan sartzen garenean,
batzutan zenbakiak erabiltzen dugu aitzaki bezala gauza bat bideragarri dan edo ez zailkatzeko. Eta nik uste parte hartzean zenbakiak izan behar dira bilakaera bat ikusteko edo nola egin behar dituen gauzak hobetzeko, baina ez inoiz finkatzeko doa, eske bakarrik 17 pertsonak bozkatu dute. Ja. Niri askotan galtzen ezti, eske Hernani Irabakin 1000 pertsona bakarrik bozkatu dute. Eta nire antzun izan da, ja, aurten, aurrekontuen atal bat, 17 zinegotzen artean izan beharrean, 1000 eta 17 pertsonen artean erabaki dugu. Orduan, baliogarria da, horregatik ez ditut ekarri zenbakiat pixkat, baina bai, gure bilakara zen izan dan, bai. Eta proposamen fasean, urtez urte jungara igotzen, bai, eta ikusi behar dugu hor, bai, lehenengo urtean, proposamenak pixkat igual jendeak ez jakitasunaren arabera, pixkat galduta egon da. Eta urtez urte, proposamenak hobetzen, eta bai, kopurua. Eta auzoetako erronda ere, lehenengo fase honetan, igoera nabaritu dugu. Azkar noa, porque dakatemen erloju bat, eta ja, 15 minutu egingo ditut, así que azkar noa, Lehen este fase honetan, presentziala, soilik presentzia danez, nabaritu du basua dela, bai, ez dugula lortzen hor atxikimendu bat, eta hori bada gure erronka bat. Eta bozkatze fasean, auzoetako errondan, ikusten dugu auzo bakoitzak errealitate desberdina dakatela, bai. Eta orden auzoaren errealitatearen arabera parte hartza berdina esaten da. Orduan hor urrengo erronka da auzoetara bai pizka komunikazio estrategia hori bakoitzaren errealitate egokitzea. Eta bozka ematerakoan, azken urteotan oso antzeko ibili garela, estankatua gaudela. Eta horri buelta emateko erronka bada. Genero adina eta hizkuntzan ikuspegitik, genero sexu emakume gizon binarismoan ikuspegitik, esan dezakegu emakumeak Hernanin parte hartzeagoa direla gizonezkoa baino. Adina, beti esan dugu, gazteak non daude, gazteak non daude. Aurten konturatu gara, errolda hartuta gazteen parte hartzeak heldua baino handiagoa dela. Eta sorpresa bat hartu dugu. Eta, baina bai esan, bilera presentzeletan heldua direla gehien parte hartzen dutena, eta ez gazteak. Eta hizkuntza, euskara da hizkuntza nagusia, bai proposamenetan, bai auzoetan, eta bai jasotzeko orduan. Eta pixkat ja bukaera emanez, porque denbora asma, erronkak aurrera begira, alde batetik prozesua egonkortu eta hobetu, beste batetik elkarna osatu, hau da, hau izatea pixkat transversala, eta beste poliki-poliki beste udaletoko egitasmoek txertatzen, gero, alde batetik esan deguna, udal barruan hau parte hartzea, sendotzea eta bultzatzea eta sinistea, bai, eta horretarako lan handia dau, bai politikoki eta bai teknikoekin, eta beste batetan esan deguna, erronka handia da, herriak sinistu behar duela, beraien eskubide badala eta parte hartu behar duela, berea dalako guzti hau. Eta, listo, eskerrik asko zuen hartagatik.